Bihotza doa arrapaladan, azer nolako jarduna. Diagnostikoa bertxotan bota eta besteek asmatzea da helburua. Jolas moduan hartze dugu. Guk erakutsi nahi dugu bertzotan edo euskeraz edo zer gauza egin litekela, baita ia medikuntza ere. Orain arte medikuak beti ia toki askotan gizon erdaldun batzuk izan ziren, gaur egun zorionez eta ikuste emakume gehiago eta euskaldunak askoz gehiago ere bai. Polita da, lehenengo aldiz probatu genunean ja urte desente dira hontan nahi gala eta egia esan esperimentu bitxi bat iruditzen zitzaigun, baina funtzionatu zuen esperimentua izan zen eta jendia mugitzea, medikuntzako ikasliak ibili da, erizaintzako ikasliak ere eduki ditugu. Hala ere, medikuntzan euskaraz lan egiteko zailtasunak daudela diote. Bai osakidetzan eta bai pribatuan eta gainontzeko osasun zerbitzuetan antzeko gabiltza. Horrenikan gaixo guztiek ezin dute atentzio euskaraz jaso, eta hori muga oso potentea da. Joeraz eta ohituraz gaztelaniazko hitz asko erabiltzen dio oraindik, jendeak hala ezagutze ditulako eta garrantzitsuna ulertzia da aitzaki hortan, oraindik askotan iten da hori, baina aigea uste pixkanaka lan hori iten.